froga. Ni, hemen nago ni, goizarratx eta gau. Hau, narabiena, biziala sortzen hau. Euskaraldia heldu da, prest ditugu belarriak, 11 egun aurretik, gorpuzteko aldarriak, bazter utziz Beiolako, krisi momentu larriak, ahoak bizirik izan, alaitu gure herriak, euskaraz egin ditzagun, negarrak eta irriak, laneko elkarrizketak, tragoskak eta zirriak, euskaldunduz inguruko, bihotzak eta eztarriak, euskaldunduz inguruko, bihotzak eta eztarriak. Bueno, Plentxarrok, aspaldian egutegian gorriztuta izan dugun data, azaroak 23, heldu da. Ondo etorri Plentziako Ontziola plazara. Ongi etorri Euskaraldia. Euskararen herrietan martxan da Euskaraldia izeneko ariketa sozial erraldoia. Mauletik Karrantzara, Lasartetik Bastidara eta Tuteratik Plentziara. Zain dugu herritar guztiak berdinduko dituen erronka euskaraz. Eta horretarako jendarte alai eta prestua behar dugu. Abia da, eta norabide berean elkarrekin arraunean izango dugun gizarte konprometitua. Rol bi edukiko ditugu indarrean hurrengo 11 egunotan. Gaur, hasi eta abenduaren 3 bidaia zoragarrian. Aho bizi eta belarri prest izenekoak. Euskaraz hitz egiteko konpromiso irmoa erakutsi dutenak eta euskaraz egiten dietenean erantzuteko erabakia hartu dutenak. Aho bizi eta belarri prest figurak garrantzitsuak dira. Eta Euskaraldiak dirauen egunetan, herri guztietan egongo da indarrean figura horien ordezkaria den 11koa. Plentzian ere halakorik egin dugu, badugu plentziarrez egituratutako 11koa. Hala, saiatu gara ahalik eta eranitzenean islatzen gure herriaren nortasuna eta izaera. Horren erakusgarri dugu zuen eta gure ordezkari izango diren 11 herritarrak. Miren bego Intzaurtieta. Txalo bero bat. Bueno, Miren bego, euskara irakaslea izandakoa, hau bizi rola aukeratu du, da, bueno, hemen egonda ze aholku emango zenieke hau biziei. Berba iteko, berba eta berba, leku guztietan eta edon norrekin, nagusiekin zein gazteekin. Matxalen Zabirain, Miren bego emetik nahi duzunean. Matxalen Zabirain. Bueno, Matxalen, kaixo? Kaixo. Erronkaren bat daukazu 11 egun hauetarako? Bai, ingurune erralduna euskalduna bilakatzea. Oso ondo. Jonan Mari Gomez, hau bizia bebai, Pieko zuzendaria. Bueno, zelan ikusten dozu, 11 egun hauetan jende berria ezagutzekotan, pentsatzen dozu euskeraz posible izango dela harreman hori edo martxan jartzea edo egitea? Bai, seguro baietz, alba dut hitz egin. Esperientziak esan dit aitzaki bat behar dela jendearekin euskeraz egiteko. Nire bizitzan hemen herrian, Plentzian, aitzaki askotan umeak izan dira. Umei esker deskubritut zenbat jendek hitz egiten duen euskeraz tabernatan, dendatan, kalean, eta ez du egiten, eta hortik horrean irekin egin dute, eta modu berean txapen eta euskaralderen aitzaki bitartez, aurrerantzean jende gehiagorekin hitz egitea. Bueno, eta orain David Crestelo, Plentzako alkatea. Kaixo, David. Bueno, aho bizi izan da,
zure egunerokotasunean euskaraz beti berba egiteko erraztasuna edukiko duzula uste duzu? Hau bizia, nik ez dut uste marka batek markatu behar duela lehentasun hori, baizik eta bakoitzaren gogoak edo ez bakarrik gogoak eta bakoitzaren izaera, ez dakit zelan deskribatu hori, ez? Ez marka baten atzean egon behar dela, zelan esan duzu, kompromiso hori, baizik eta izaeran, gogoan eta bakoitzaren kompromisoa izan behar dela, ez? Marka baino. Eta zuretzat daukagu bi galdera, alkatea esateagatik, bakarrik. Baduzu bereziki egoera zehatz batean edo pertsona jakin batekin euskara jotzeko nahia? Batekin ez, askorekin egia esan. Gaur egun erdara hutzean egiten dudanarekin, eurekin euskaraz egitea gustatuko litzaidak, noski. Oso ondo. Eskerrik asko, David. Mikel Bengoetxea. Mikel Bengoetxea bada amaikakoen artean Belarri Prest bakarra. Beraz, Mikel, zuri galdetu barko dut, ze aholku emango zenieke Belarri Prestei, ez? Beno, aholkua emango nieke, ez bakarri Belarri Prestei, jende guztiei, adiegon, prestegon, euskara entzuteko, eta erantzun euskara eta gozatu euskara. Hori izango da nire aholkua. Oso ondo. Josu Intxaurtieta. Josu, mesedez. Josu, zerka animatu zaitu Euskaraldian parte hartzera? Ze motiboa, bueno, nik ez dago motibo bat, ez dago talde bat, ze guztia dire garrantzitsuak. Garrantzitsuena uste dut dela kalean euskara gitxi egiten da. Orduan, hau euskaraldia bultzada emoteko, eta nik hori ikusi nuen, eta horregaiti, ino da gaien, gero beste gauza asko dago, euskalduna nahi, beste ez da zer, baina hori da garrantzitsuena, kalera ataratea euskara. Oso ondo. Iñigo Ibarzabal. Bueno, Iñigo, zuk zelan uste dozu amaik euskaraldi honek edo zer nolako aldaketak sortuko ditu plentzean edo, ze espero dozu? Uste dut, bai, deunartean tantaka sortuko dugun euskal uin bat, eta plentzean ez da seguran ikusi alako uin bat horrekatik, bako txaiarko dago tanta bat, eta tanta hori sortuko da uin izugarri bat. Bueno, eta gaur gurekin, egon ezin izan direnak, Anetate, Gotxone Butron, Lidel Gezabel eta Ibon Gaminde, txalo bero bat beraientzako. Bueno, ez dakizelan zauzien amen, hotz egiten dau, ezetasun handia. handia. Usten dituta hor batzuk, horrela. 21 gradu, bezaulki erosoa eta euria horrizkurik gabe. Zea raroa egiten zaigun hau, ezta? Oso raroa, berda? Gaurko ekitaldi baldintzagokiak eskainiko lukeen gune batean burutu ziteken, baina ez daukagu horretarako kultur zentrorik. Ez kaleko taupadetatik. Gaurko ekitaldia baldintzagokiak eskainiko lukeen gune batean burutu ziteken, baina ez daukagu horretarako kultura zentrorik. Bai. Topodetatik edo egun alternatibotik urrundu nahi, baina batzuetan jarduera eta programa batzuk kalean egiteak arriskuan jartzen du jarduera bera. Horregaitik, Kea Kultura Elkarteak sustatzen duen kultura zentroa orain, kanpainarekin bat egin nahi dugu. Guztion artean lortuko dugu. Kultura elkarrekin aurrera.
Era berean, Plentzako hainbat elkartek beren prestutasuna aurkeztu dute eta Euskaraldiaren ariketa sozialean partaide aktibo izango dira. Eskerrik asko, beraz, Izanik elkartea, Gure esku dago, Plentzako dantza lagunak, Antolintxu eta Madelentxuak, Ongi etorri errefusiatuak, Plentxa kantagune, Merkatari, Ostalari eta Zerbitzuen elkartea, Txakin Harto, Literoitura, Plentxa Klasik, Eskolako Guraso elkartea, Eskolako irakasle taldea, Iraunko Rabezbatza, Arkote Arraun taldea, Plentzia Piragua taldea, Arkote Veteranoak batera, Sociedad Deportiva Plentzia, Uribe Aldea Rugby, Kakarraldo Eskola, Danontzat Gaztetxea, Zorginen Alabak, Plentzia Telebista, Anton Garaiko Antzeslanaren kolektiboa. Eta ezin bazter utzi ere egun herriotarren ordezkari diren udaleko kideak, PNV EAJ-ko zinegotziak, EH Bildu, Independientes de Plentzia, eta horiekin batera Plentziako udalbatza eta Plentziako udaleko langileak. Herritar soiek eta herriarentzat sortutako ariketa erraldo jau martxan jarri ahal izateko Plentzian talde eragile sendoa aritu da lanean gogo eta indar betean. Eta era berean, eskerrak eman behar zelanez zeharka langintza honetan bidaide ditugun lagun eta kolaboratzailei. Zue gabe, gaurko eguna ez litzatekelako posible izan. Bai, ezin dugu data zehatzik emon, datu zehatzik emon, ze azkenengo gunetan Euskaraldiaren web orrialdea blokeatuta dago, ez dakiz zaiatu zareten, ze, izen emote, asko emoten ari dira. Baina gitxu gora bera, 300 lagun inguru eman dugu izena Plentzian, batez ere hau bizi rolean, 200 piku hau bizu eta 80 piku belarri prest. Orduan, mila esker. Beraz, azaroaren 23-tik abenduaren 3 arte, bihur dezagun Plentzia Euskararen plaza erraldoi. Erronka sano polita dugu aurrean, ekiogun. Gure txanda da, herritarron momentua heldu da. Hurbildu Euskarara, norabideak aldatu. Atera plazara, egunerokoan naturaltasunez Euskara txertatu. Bizitzaren erdiguneak konkistatu. Askatu mingainak, ahaztu lotzak eta aurreritziak, eta egin euskaraz. Eta juken Arezola Leiba euskaltzaile eragilearen berbak gure egin eta guk hizkuntza asko ditugu, baina euskarak gu bakarrik gauzka. Biba guek! Biba guek!